zaretenei. Gaurko aurrentz aurrekoak helburu bikoitza dauka. Alde batetik, Bildu udal taldeak gal gobernuak unilateralki hartutako erabakiaren inguruko iritzia ematea eta baita ere Bilboko konpartsak desfilea ez egitearen erabaki horren inguruan ere hitz egitea. Bi elementu horien inguruan emango dugu apur bat Bilduren hausnarketa. Eta gero bestalde batetik, datorren ostegunerako udalbatzan aurkeztu dugu urgentziazko mozioaren berri ematearena zuen guztioi. Zan bezala, lehendabiziko puntuari buruz, esan beharrekoa da, gure ustez agerian geratu dela udal gobernu honek aratuzten gatazka gainditzeko erakutsi duen borondate politiko falta, ez? Gu geuk horren lekuko izan ginen, aurreko asteko jai batzorde mistoan izan ginenak. Saileko zinegotziak izan bezala, udal gobernuak hartutako erabakia, hitz literal horiek erabili baitzituen, gu geuk etxituta gutxi gintuen, erabakia bera zentzugabekeri bat dela pentsatzen dugulako. Are gehiago, aurten, jendartean aratuztea erdibitzen zuen gatazka gainditzeko ilusioa eta giroa baitzegoen. Hori gutxi balitz, gure harridura biderkatu egin da EAJ-ko kide ezberdinek gaiaren inguruan beraien iritzia plazaratu digutenean. Mezu ezberdin eta kontrajarria eman baitituzten. Batzordean, han izan ginenak entzun genuenaren ostean, alkateak berak, bere ardurarikiko ez ikusiarena eginez, guk uste dugu, azken finean, ez ikusiarena egitearena harremana daukala, ez, neurriak jendartean jasotzen ari duen onarpen ezarekin, eta arazoa bere hitzetan adostasuna lortzeko denbora falta izan da. Baina bai guk, bai batzordean izan ginen beste kideok, badakigu hori faltsua dela. Eta argudio hori ez daukala esanka esburu. Bestalde batetik, konpartzen erabakiaren inguruan. Gure ustez, konpartzen erabakia udalaren jarrera onartezin honen aurrean erabaki logiko bat da. Alde batetik, konpartzek ez dute erantzun argudio azalpen argirik jaso. Eta gainera jarrera paternalista faltsu bat jasan behar izan dute alkatearen eskutik. Azkenean ordea agerian geratu da azkunaren talantea. Despotismoa eta elkarrizketarako eta kontsentsurako gaitasun falta. Gure ustez penagarria da desfile herritarrik ez egotea. Baina baldintza hauetan batzuek ezinezkoa bihurtu dute. Mozioaren inguruan, aipatutako mozioaren inguruan, bestalde batetik, arazoa konpontzeko baliagarria izan daitekelako aurkeztu dugu. Guztion lanarekin pentsatzen dugu arazo hau gaurdanik konpondu daitekeela. Eta batez ere, aratuztetako interesak lehendabiziko lerrora eramaten baditugu. Bestelako interes partidistak, interes negatiboak alboratu behar ditugu. Eta denok aratuzten alde egin. Udala, ezin daiteke izan, etengabeko esetza ematen duena. Ez aizialdi eredu ezberdin baten alde gaudenoi. Ez aste nagusiari. Ez aratuztei, ez konpartzei. Hori dela eta, udalak arazoa konpontzeko beharrezkoak diren bitarteko guztiak martxan jar ditzan eskatuko dugu mozio horretan. Bilboko konpartzak eta jai batzordeko mistoko beste eragilekin kontsentsua bideratzeari begira. Horrela, desfile bateratua izan dezakegula baliatuz. Hori da azken finean mozioarekin bilatzen duguna. Guk Bilduk jarrera aldaketa bat espero dugu udal gobernuaren eskutik. Horrela guztiok goza
dezagun aratuzte parte hartzaile bat, eta zergaitik ez aldarrikatzailea baita ere.